Heldu da eguna, ireki dituzten mugan etxirik jarretzen zuten 4 pasabideak. 2021ko urtarrilan erabaki zuen gobernu frantsesak pasabide horiek ixtea, mehatxu terrorista argudiatuta. Kasik 3 urteren ondotik, jada ez da esirik Hendaiako Abenida Zubian, Baigorriko Iztegin, Alduden eta Larrañeko Iturzaetan. Arratsaldeon eta ongi etorri iparraldearen orenera. Gaur beraz, egun garrantzitsua da, aspaldi itxarondako eguna hemen, Larrañeko herrian adibidez, eta gaur mugako irekiera aipatuko dugu saioan, baina beste gai batzuk ere bai, asteburuak utzitakoak. Itxaroborda Euskaltzain osoa da jada, sarrera hitzaldi eman eta gero, eta kostaldean belarra guaina esnatu da. Az gaitezen! ¿Qué coche? Bazen garaia, ya, por fin. Txalo eta besarka dartean irudikatu dute, ia 3 urteren ostean Abenida Zubiaren irekitzea. Hendaia, Irun eta Hondarribiako auzapezek egun handia dela azpimarratu dute, eta zentzugabekeri baten amaiera dela ere berretsi dute. Eta lotxa sentitu dugu Bidasoa Bailarako herritarrek, bai Irun, bai Hondarribi eta bai Hendaiako herritarrek, ezin izan dugulako gure egunerokoan elkarrekin harreman sendo bat izan. Et encore une fois, ce fut d'abord de l'incompréhension. Hasieran ulergaitza zitzaigun, gero asegea iritsi zen, honekin bukatu behar zen eta ara. Gaur berriz ere zubia berreskuratu dugu. Malkoena, negajarena, esperantzarena eta askatasunarena. Le pont de l'arme, le pont de l'espoir et le pont de la liberté. Recupera su función original. Yo creo que hoy luce... Bere berezko funtzioa berreskuratu du eta inoiz baino arroago erakusten digu gaur. Zubiak ez baitaude zatitzeko eginak, komunikazioa mozteko edo muga izateko. Zubiak batzeko daude eginak, kasunetan Irun eta Hendaia. Esto también era una vergüenza para la Unión Europea. Hau, Europar batasunarentzat ere lotsagarria zen. Europaren sortze balioak zalantzan jartzen baitzituen. Mugimendu askatasuna, herritarren askatasuna, eta elkarrekin bizi diren bizilagunentzat askatasuna. Pensado precisamente desde hace más de un siglo para eso. Ospakizun eta eskerreguna ere, Txinkudi Badiako herritarren lana funtsezkoa izan dela uste baitute Zubiaren irekierarako. Eskerrik asko herritarren ekimenari gabe hau ez litzateke posible izango ziurrenik, eta beraiek egindako lan guztia 13.000 sinaduratik gora lortutako horretan, hori izan da guretzako ere auspoa, lanean jarraitu dezagun lotura den zubi hau irekitzeko. Eta poza nola ez herritarren beraien aldetik ere. Oso emozionatuta nago. Primeran, da zoragarria. Es gran día. Pienso que no van a ser, porque con el gobierno que tenemos... Eta zalantza eta kezka ere etorkinentzat zubia irekitzeak ez duelako polizien zaintza desagertaraziko. Azalkorera ez da izan arazo bat. Segitu barko dugu etorkinak laguntzen iruditzen zait. Baina ongi da, pauso handi bat eman dugu. Ona da. Kasik 2 urtez, zubi hortan milaka auto pasatu dira, kontroli gabe. Eta hemen egon dira 3 polizia egun guzia, ogoita lauren urte guzia, eta kalkulatzen da 2 milioi urtero gosta dela estatuari 3 polizia txikitzeko. Eta zertako atxiki duten hau itxita ez dugu horretzen. Baina gaur Abenida Zubiaz gain, Euskal Herrian itxita zuden beste 3 pasabide ere ireki dira, Izpegi, Urkiaga eta Larraine hain zuzen. Injustizia bat, eta ezer ezin egin horren kontra, estaduek baitute poderea eta haiek baitute erabakitzen. Izan da Europaen eraikidura eta libre circulación des hommes et des marchandises famatu horren printzipioa eta ofizialki zeratzeko deitzen duten muga, guretako ez da mugarik, gure arteko, eta ez dugu nahi mugarik Euskal Herrian. Itxaroborda Euskaltzain berriak karguaren zina egin du Baionako herriko etxean ospatutako ekitaldi instituzionalean. Iaz izendatu zuten, baina akademiaren barne arauek agintzen dutenez, sarrera hitzaldia egitea dagokio eta larun batuntan egin du mugari tirorik ez izeneko idazlanarekin. Mugaren kontzeptua zaritu da eta euskararen muga administratiboaz bereziki. Mugalari espirituarekin batera uste dut espiritu xarnegua ere dabilki da laburuan. Gustatzen zait hizkuntzak ikastea, ezagutzea
hizkuntzekin lan egitea, jostatzea, komunikatzea. Euskararekin duen harremanaz edota euskal idazle gisa izan dituen bizipenaz ere aritu da hitzaldian. Generoa, klasea eta hainbat borroka aipatu ditu, bere pertsonaien isla. Emazte sortzaileak hor ginen, anistasunaren ikur, eta emazte horietarik zonbait lesbianak ere ginen. Amaia Espeldoi detektibeak, 30 urteko bere ekinean, Euskal Herriko LGBTQIA+ jendearen destinoa paperean etzan du. 86ko maiatz aldizkariaren zenbaki batean, plazaratu nuen Klara eta biok ipuinak ekarri zituen lehen neska bikote esplizituak euskal literaturarat. Andres Urrutia euskaltzen burua eta Jean-Gene Etxegarai Baionako auzapeza izan dira besteak beste, Maio Jenart eta Juantxo Zeberio musikariekin batera eta nola ez, dozenaka lagunez inguratuta. Ez naiz euskararen jabe senditzen. Euskara eman zidaten, galdu eta berreskuratu nuen. Eta bide hori egin banuen etzen niretzat atxikitzeko, baizik eta partekatzeko, eskuzabal linguistikoa izateko. Haurtzaroaren errepasoa eta lehen poemaz ere akordatu da 18 urterekin Maiatz argitaletxearen eskutik. Ekitaldian gainera euskaltzain osoaren domina, diploma eta ikurra ere jaso ditu Bordak. Belarra Waina itzuli da gure kostaldera asteburu hontan. Oso noizbehinka azaltzen den olatua, Urruña parean kostaldetik 3 kilometro ingurura. Surflari ausartenen ametsa, horietako bat, Mat Etxebarne. Ez dakit zaila da jakiteko eta zateko, ez dakit igual 10 metro inguru edo hola. Bai, guain bizike honak izan ditugu, denak topatzen lagun artean, lagun berizik ikusteko lagun guztiekin, eta bai, pozik gira. Egunon deneri, Mat Etxebarnenit, hemen gira Belarran, denak pozik gira, guain batzuk izan ditugu. Goizeko 7:00 jada uretan zegoen aitzinetik prestaketa lan guztiak eginda. Ez da justu, esnatzen gira goizean, badira guainak Belarra, bagoaz urte osoa prestatzen gira, motorrarekin, entrenamendu einitz egiten ditugu, gure taulak prestatzen, foil prestatzen eta guzti. Surflariekin batera jende gehiago egoten da. Taldeko kirola da, olako goizean adibidez, ez dakitzen bat ginen einitzara ere. 10 jetski, baina surflariak ilu edo txasontzi bat etori da ere bai, filmmakerrekin dena hori da bai, einiz gira, eta safety egiteko ere bai, eta hori dako gu radio ere, VHF deitzen da, eta hitz egin dezakegun gure artean adibidez, bai, mater hori da. Eta ikuskizun hontaz gozatzen, jendetza ere hurbildu ohi da itsas bazterrera. Urte osoko lana da. Guain handiak surfatzeko prest izan behar zira. Orduan bai urte osoa entrenamendu einitz egiten ditugu, igerilekuan, mendira, korrika egiten dugu ere bai, olako gauzak einitz egiten ditugu. Urte sasoin honetan azaldu ohi da, baina ez beti horrela izaten horregatik, uain honek duen berezitasunaz jabetuta, surflariek badakite ateratzen den bakoitzean profitatu egin behar dela. Ametsa, olako eguna da ametsa. Nahiko nuke beste olako eguna gehiago. Magia dela pixkatzen eta gaur goizean surfatu egun Belarra eta hurrengo aldia, ezak eguno izango den. Igual aste bat baru edo hola, igual idabete bat baru, eta behar ba ez dakit urte bat baru edo hola. Baina entrenamendua segitzen dugu, prest izatea. Euskal Herriko olatua handienetarikoa, Lapurtiko kostaldea, surf munduan ospetsu egin duen Waina da Belarra. Ezpeletako biperraren besta ospatu dute urtero legez urriaren azken asteburuan. Eta jendetza milaka eta milaka lagun biper gorri zera bat apaintzen den herri honetan.
Aurtengo uzta ez da txarra aurre ikusten, ekaineko harriak eragindako kalteak eta hasierako beldur horiek usatuta beraz, gainera epegeigarria eman diete bilketarako, eta horretan ari dira ekoizleak. Biperra pixkat txikiagoa izanen da idorteagatik, baina kalitate honekoa ekoizleek nabarmendu dutenez. Ikus entzuleok, irudi hauekin amaituko dugu gaurko saioa, bihar arte!